Ikusten dugulako itzultzaile neuronalak sortu ditzakela aukera berriak euskara gehiago erabiltzeko, euskaraz gehiago sortzeko, herritarrek erakunde publiko edo pribatuekin harremanetan euskara erabili ahal izateko ateak zabaldu ditzake, baita ere euskarazko gaitasuna mugatua duten pertsonei konfiantza eman, ikasketa prozesuan lagundu, aukeraz berri asko handitu edo azeleratu egin ditu tresna honek. Hartu ditugu itzultzaile neuronala erabiltzen den gizarteko 7 testuinguru desberdin. Direla osasuna, administrazio publikoa, enpresak, bigarren hezkuntza, unibertsitatea, euskaltegiak eta hedabideak. Eta 7 testuinguru hietako bakoitzean 3 edo 4 gune desberdinetan aztertzen ari gera gaur egun itzultzailea nola erabiltzen den, eta erabilera horren inguruan ze kezka dituzten, ze arazo dituzten, ze gaitasun berri eskuratu duten tresna honi esker, eta orduan gaur egungo egoeraren diagnostiko batekin abiatu dugu proiektua.